duzue Atletikeko amaikakoa, Ernesto Valverderen lehenengoa. Arantzubia atean, Javi González, La Cruz, Karanka eta Larrazabalatze alderako. Zelai erdian, Iraola, Gurpegi, Tiko eta Yeste, aurrean Joseba Etxeberria eta Santi Ezkerro. Beraz, aldesatean, Puyol, Raiziger, Koku eta Van Bronckhorst, atzean, Quaresma, Xavi, Gerard eta Luis Enrique zelai erdirako. Eta aurrean, nola ez, Ronaldinho eta Saviola. Ester gainera, minutu bateko isilunea egingo dute San Mamesen Javier Uriaren oroimenez. Badakizue Atletikeko presidentea dekainean hiltzela eta gaur Atletikek omenaldia egin nahi izan dio Javier Uriari. Garria, inolako zarantzarik gabe Javier Uriaren alarguna ere hortxe duzu irudietan. Maria Mingito palkoan da gaur eta Luis Fernandez bera ere bai, Atletikeko entrenatzaile izandakoa Iaz Paris. Ondo moztu du La Cruzek, indartxu du azaurera orain Zurigorriak. Eskuin aldean Joseba Etxeberria, Gokudu aurrean, Etxeberriak erdiratu, Josteak eskuinez kanpora. Ez da berean garikonena hori. Urte bete egin zuen gol ikusgarria Ingalaterraren kontra, jauti du Ronaldinho kanpora. Txistuak brasildarrarentzat. Atera du holandarrak, arriskutsuak okuz barrura. Barcelonaren gola amaikagarren minutuan. Holandaren arteko jokaldia izan da gainera. Brand Van Bronckhorstek atera du falta jaurtiketa hori. Eta area barruan bakar-bakarrik zegoen Koku, ez du inolako arazorik izan holandarrak buruz baloia sareetara bidaltzeko. Dani Arantzubia gainditzeko, hortxe duzu. Bakar-bakarrik, aurreko demoraldian arazorik handienetako bat hau izan zen, bai kornerretan da bai faltetan goitik hain asko dituen zidola osein taldek Atletibi, eta gol asko jaso zituen gainera, eta aurten lehenengo jokaldian, bueno, lehena, erdirak eta bat izan den lehenengo jokaldian. Ja, libre geratzeko nola bai, Yestek eta bai. Gozabelek sartu alizateko hortu. Horrela jarretze bali madu, bai. Yestek erdiratu du, Santi Ezkerroaren barruan, eta kanpora! Aukera karbia galdu du, 19. minutuan, Santi Ezkerro. Bakar-bakarri geratu da area barruan. Oso argia izan da, Atletiken aholkian dauden laun guztiak altzatu da. Joseba Etxeberria, area barruan, barruan sartuko da Joseba Etxeberria, jaurti eta korner. Hace bi aukera batabestearen atzetik Atletikek izan ditu. Piskalena piskalena duago, hemen garrantzita ondo jokatzea partidu. Pase sakona Joseba Etxeberriaren zat, aukera izan dezake elgoi bartarrak, area barruan sartuko da, jaurti eta baloia kanpora. Baloia kanpora berriro ere, izugarrizko aukera izan du Atletikek. Hor da Luis Enrique, erdiruntz gedu asturiarrak, atzera Xabiri, jaurti egingo du Xabi, eta kanpora! Ederra jaurtiketa, Barcelonako erdilariak egin du. Zelai erdian, Quaresma eskuinean bakar-bakarri da, handa Portugaldarra, Saviola baloi eskearea barruan, jaurti Quaresma, eta Arantzubia ederto. Baloi indartxu egia. Fran Yesterena, ez da bilfin, lehenengo zati honetan, basauritarra. Ez, ez, baloi honak izan ditu, baloi honak ipintzeko eta arrisku gehiago sortzeko, eta ez da asmatzen ari paso egiten. Eta bukatu da, lehenengo zatia San Mamesen, momentuz, markagailuan utxe eta bat nagusi Atletik, baina Zurigorriek zerbait gehiago merezi zuten, aukera garbiagoak izan dituzte. Zurigorriek gora bera hundia izan dituta. Fran Yestek erdiratu ez da txarra Ezkerro, gola etorra ez da kanpora!
berriro ere aukera garbia Athletic entzat. Berriro ere sekulako leia area barruan atera du Ronaldinho, Arantzubia kosta osta ikutu jaurti, berriro ere Arantzubia, eta arrezkenean arrisku ausatu egin du Karankak. Ronaldinho, Luis Enrique, ondo moztu du Karankak, ala ere Ronaldinho jabetu da baloia, zarea barruan sar daiteke, jaurti, eta Arantzubia. Oso arriskutsu. Luis Enriquerekin jokatu du. Ondo Luis Enrique, aurrera doa Asturiarra eskuinaldean Quaresma, ez dago jokoz kanpo Ronaldinho erdiraketaren zai, area barruan, hor da Brasildarra, ea zer egiten duen, eta azkenean baloia gurpegiren zaz. Aldak eta gehiago egiteko azmorik, ez? Momentuz behintzat. Hor da Joseba Etxeberria, buruz ikutu du baloia, arean sartu da, jaurti, eta Valdez! Gelditu oso na egindu Barcelonako atesan. Carlos Gurpegi, Javi González, eman dio erdiraketa ez da txerron zaiz, kanpora! Ez zin asmatu da orduan, ez zin baloia zareetan gotatu. Eta kontuz badua kontraerasoan Overmars, oso jokalaria arriskutsua eta azkarra da Barcelonara. Barcelonako Holandarra, Ronaldinho, Quaresma, jaurti, eta hori geratu hori Arantzubiak eginduena. Eta azkenean Arantzubia. Antzen Gerard baloia buruz urruntzeko. Horain kokuk ikutu du, eta bukatu da norgeiagoka. Barcelonaren garaipena ez dute merezi kataluniarrek, partidu kaskarra egin dute, Athleticek askoz ere hobeto jokatu du, askoz ere hobeto, aukerak ere gehiago sortu ditu Ernesto Valverderen taldeak, baina gaur zortea bere alde izan du Barcelonak. Zurigorriek ez dute asmatu ate aurrean eta horixe izan da euren pekaturik handiena. Horrela ezin da partidurik irabazi, naiz eta ondo jokatu.